Ikus! Hantxe, mendian! Bai, oharka ari dira zapi zuri batekin! Entzun kanpaia urunea. Monjen etxekoa da. Abioia! Hantxe, bai, hantxe, goi-goietan! Bira egiten duela dirudi! Harin dator! Gainean dago! Benetan handia da! Pilotoa ere ikusten da. Gaztea da! Urdin jantzika dago! Beldur gara! Ez! Baduala dirudi! Baduala! Mendi artean galdu da. Bai, odei artean. Eguzkiak ez du bera ikusten lagaten. Arriskua igaro da. Enago horretan, bihurtu leike. Ikus! Begira mendira! Berriro oharka ari dira! Kanpaiak! Handrabariko kanpaiak! Parrokikoak! Gaika da bitz! Hots bidezia dauke! Negarrez ari dizala dirudi! Berriro! Baina, zenbat dira? Bat, bi, hiru, lau, bost! Ezaki, asko! Asko eta handia! Hau, Eutsi elkarri! Eskutatuko da eutsi! Entzun kainoi antiaereo bat dirudi!
Gure etxea ere zutan. Lekargaia, zenbat hil diria.